Hau bagaixo egunon, Jokin Aramburu naiz, Euskadi Fundazioko txirrindularia eta 40 aldi honetako egun baten plan nutrizionala eta baita entrenamendua kontatuko dizkizuet. Gaur adibidez, gozaldu aurretik, arraulan ibili naiz ordu bete eta orain eguneko lehenengo jatordua hasiera emango dugu. Gaur gozaltzeko adibidez, bi tostada, bat aguakatia eta bestea tomateakin eta bi arrautzakin. Eta baita frutu gorri batzuk, sagar bat kanelakin, anakardoak eta almendra batzuk, ez? Eta gero kafetxo bat, eta oso garrantzitsu ere bai, aurrenengo arrabolako saioan galdu duen likidoa errekuperatzea bai urakin eta baita edari hipotoniko batekin, ez? Eta bueno, honegin. Eguerdion, hemen gaude berriz sukaldari lanetan. Oraingoan Aitor Moralesen pauta jarraituz. Ensalatxo bat granada eta piperrekin, gero bigarren platua bagaruna kasakin, eta postre bezala gazta batitua, platanoa eta kanela pizkatekin. Gabe tripa beteta kaula, atxeen pizkat hartuko dugu, eta ja eguneko bigarren sesioa tokatuko bizikletan, osea que, edarte, arratsaldeon, hemen gaude berriz, bigarren sesioa ekiteko prest, eta bueno, hemen Jorge Azantzan aginduta, gaurko entrenamendua. Ingo dugu 20 minutu berotu, gero 10 minutu 200 batio eta kadentzia aldaketakin. Ondoren berriz 10 minutu pixka lasai ibiliko gara. Eta hori da gero, 8 serie ingo ditugu minutu batekoak, 240 batiotan, eta minutu bateko errekuperazioakin. Eta gero berriz, suabe ibiliko gara bizikletan pixkat. Eta hori aurrera eramateko, nutrizioa dagokionez, bidoi batean gode 750 mililitrokoa eta bertan 45 gramo karbohidrato sartuko ditugu. Eta gero 2 membrillo zati eta baita platano bat. Osea que... let's go! ¡Finito! Bueno, gaurkoz nahiko, orain hartuko dugu batido bat errekuperatzeko, 25 gramo proteinakin da 50 gramo hidratokin. Ondo nahastu eta atxeena. Gabon, ja faltzeko ordu egitzen zegu eta orain jateko pres berrize. Gaur afaltzeko, baina batzuk patata eta senarioakin, eta gero legatza ensala pixkatekin laguntzeko. Eta postre bezala, jogur bat, eta 40 aldi honei aurre egiteko, kapritxo bezala, bi zatitxo txokolate. Eta bueno, espero bideoa gustatu izana, 40 aldi hau alik eta horrena eramatia guztiak, eta laizter errepidean gaude. Agur!